Euskaltzaindia eta Euskararen erakunde publikoa, hitzarmen baten atarian. Urtarrilaren 24an sinatuko da Bilbon Euskaltzaindiaren egoitza nagusian Euskaltzaindiaren eta Euskararen erakunde publikoaren arteko hitzarmena. Horra hor urraz berria, Euskara bera Lapurdi, Nafarroa behera eta Zuberoan indartzeko. Bistan da horrek ekarriko dituela Euskararentzat iparraldean abagune berriak. Horretarako sortu ere Euskararen erakunde publikoa. Bertara bildu dituztela Frantziako botere publikoek Euskarari buruzko ahalak. Aspaldikoa da Euskaltzaindiaren eta Frantziako agintarien arteko lankidetza. Hartara soka luzea dakarren horrek emaitza esanguratsuak ahalbidetu ditu. Hala nola, Baionan Euskaltzaindiak ireki duen bulego berria, Euskal toponimioa finkatzeko lana, eta zer esanik ez, iparraldeko euskaltzainek Euskaltzaindiaren zereginentan parte hartzea. Bi bitara datoz beraz hitzarmen honen emaitzak eta ondorioak. Lehena Euskara bera indartzea bizitza publikoan eta jende horreko jardunean. Bigarrena aldiz euskal lanak sustatzea iparraldean. Hainbatez, testu honek tresna izaera du, hain zuzen ere helburu horietan aitzinatzeko tresna baliagarria. Tresna izaera hori, hasteko ideologia politiko orotik kanpo dago. Tresna honek azpimarratzen du ahatik iparraldeko botere publikoen erabakia bertan agerian eta bizi berriturik ager dadin euskara. Hasian hasi, tresna horrezek izten du Euskaltzaindiaren ekina beharrezko diren baliabide ekonomikoen katea bermatzeko. Aipa ditzagun, lehendabizi, 2005 urtean Euskal Autonomia Erkidegoarekin eta Foru Herrialdeekin sinaturiko hitzarmenak. Jarrai dezagun Nafarroako gobernuekin indarrean dagoena gogoratuz. Eta alboan ere ezin utzi Espainiako gobernuak ematen duen diru laguntza azpimarragarria. Hasi besterik ez da egin, baina hitzarmen hau bestelako pausoa da, Euskaltzaindia goi mailako erakunde moduan aitortzeko. Jada egina da hori Euskal Autonomia Erkidegoan naiz Nafarroakoan eta oraintxe dator iparraldearen orena. Esan gabe doa horrek Euskaltzaindiari berebiziko bultzada emango diola. Euskararen Akademia bera ere eraberritze prozesu sakonean sartuta dagoelako azken urteetan. Kideak, baliabideak eta eginkizunak ari dira aldatzen, esarian. Berriztatze hori dena dela, ezinbesteko zaio Euskaltzaindiari, batez ere 21. mendeko behar eta premiei erantzuteko. Horretan ari garenok, bestalde argi dugu bide horretan. Euskaltzaindiak batera jokatu behar duela, dela botere publikoekin, dela unibertsitate eta hizkuntza industriekin, dela euskara eta euskal kulturaren arloko elkarte eta eragileekin. Batera jokatze horrek, elkarlan horrek, aintzat hartu behar du Euskal Herriko lurralde desberdinen egoera politiko, sozial eta kulturala. Argi dago euskarak batzen gaituela, ordugula bateratzen gaituen nortasun osagaia. Argi dago, halaber, batasunak nahi eta ez, eraberkotasuna ez duela esan nahi. Horrek, euskara uhartu eta ardoildu baino ez baitu egiten. Urtarrilaren 24an, Bilboko plaza barrian, Euskaltzaindiaren egoitzan, euskara eta frantsesa mintzatuko dira. Hori izango dugu aukera aparta berriro ere bi hizkuntzak gaztelaniarekin batera, herri honen errealitate bizi eta esanguratsuak direla aldarrikatzeko. Era berean Euskaltzaindiak beteko ditu, beste behin ere, azken 90 urteetan egin duen bezalaxe, sorrerako helburua. Alegia, euskara ikertu eta jagotea, euskararen herrialde guztietan.